bailan bien. Les gusta ir al Ritz, pero al bingo también. Pepera atropellada, viejas glorias pasadas. Viven en un mundo de risas enlatadas. Haupa entzule, eta ongi etorri zintzo gara mintzo, tartera. Badakizuenez, tarte honetan, Laixiar irratiko kideok, zintzo, egiten dugu berba. Eta Barrena gaskatu. Eta oinguen, mutilek pizkat, gure irratiko mutilek prueban ipniko guz. A ber, hileko iburu zer dakiten, konprobauko. Ia. Eta horretarako hemen gauz, Janire, Irati eta Maitane. Hola. Gure mutilek, Asier, Ander, Mikel eta Aimar, proban ipinteko. Proban jarten. Hola, kaitzo. Hola, gai. Emoten dau furor. Alonso Caparrós. Esplika batenez, hileko iburuz ingo berba. Eta horretarako, hasiko gara hitz batzuk botaten, eta berre eurek zer dakizien, kontau edo iziela. Hitz horri buruz. Orduen hasiko gara. A ber, mutilek, bakizu zer dan ziklo menstruala? A ver, igual kompromiso niña baitu dala. A ver, eixo. Ziklo bat da. Bere hasiera deko eta bere amaiera. Eta bueno, eta zikloetan bitarteko zikloan egin Ander errepikatu egiten da, ezta? Beina barriro. Ziklikamente. Playlist bat moduen, baina... Bueno, hasi gara ja hemen hanki jartzen uste da probat. Hemen, a ver, esateko lengo bihurtute gatozela, igual gure irratiko neska kaina asko gozkuen edo, da... Ke ba, izen gaitxe zan zintzuek eta... Bai. Gupe ez, bueno, oia zer dakigu, gai honen inguruen. Ziklo menstruala, uste gu hilekuega zer ikusi jaiuko dagoela edo. Nik usteot bardinen dela. Izen desberdin egander, baina usteot bardinen dela, bai. Ez, ba... Ja, ez que hileko emoten da como más light. Eta ziklo menstruala ya... Potente. Mordor. A ber, botakotzat gauza bat. A ber, ziklo menstrualak egiten da normalien iraupen bat. Iraupen estandar bat, gero bakoitzak diferente deko. Baina zenbateko luzera uste dozue dekola ziklo menstrual batek? Anderrek eskuatze do? 28 egun. Bai? Hien behin, ezta? Bai? Asmatu da bide? Asmatu da bide? Otsaien moduen. Zorizionak, Ander! Hori da. Juleta, bi! Ez. Ondo. Ni guna esaten 30 bat egun, Bueno, gertu, baina... Izeten da, pizkat, ilargizen asuntuekin, ez? Ilargizen bueltie lurreri 28 unien motetxe, ganera, ez? Bai, hileko barri. Hori da. Da hori, bueno, da segei jau dakigo. Odol izurizek eta okien da bizela, ez da? Andraskuek. Hilekuen? Edo zikloen. Bueno, toketen jatsunien, ez? Ziklo edana da, ez? Ziklo edana da, ez da? Egun batzuten... Zikloen bitartien, ez? Hasiera eta amaieran bitartien... Ahí las dau. Vale, hori bai. Hori da. Ander rondo dabil, bai. Ander rondo dabil. Letxeko lanak egin dauz. Zelan nahi, hitze domineti ego esan dize da, Da moduen masakau las castañas del fuego, Eskerrik asko. A ver. Bueno, pasauko gu, ziklo menstrualen osagai batzuetara. Hemen ipinteagu, egaldun konpresak edo egalbarik. Zelan. Egaldun konpresak edo egalbariko konpresak. Bakizu ezer dan? Hori da, egaluzi eta egalutza moduen. Mama. Pasa palabra. Bueno, konpresak hori, odol jaritxuek gazez zikintzeko deusteko odol jaritxueri, erabiltzen dan erraminta bat, artifiziala edo, ez? Terreno pantanoso. Baina, bakiko gutxi gara eser diren konpresak, ez da? Egaldune eta egalgabeka bat? Zer uste duzu edala? Juna zozer esaten baina ez da. Egaldunek die ipintzeko pa ajustar mejor, izena da? Igual eusteko eskinetatik. Bai, hori da. Onda zier. 2 points for Asier. Da, konpresan inguruen ez da, nik entzunde dekot, zu jakingo zuen eskako beto. Esaten da bie, okiten da bila koloranti eta olako produktu artifizialak eta batzuk, ez dakit, industrialak hori entzunde okinot, Igual argitu bat dozkuzu zuepe bai?
Bai, nik asko ez dakit, baina bai, hori komentetan da, bueno, konpresak eta tanpoiek bai, kimiko asko dekiez, ez da? Eta iten otzule gehiago, odol gehiago kile, orduen gehiago kontsumitzen dozu zela. Hori da, azkenin da bizor zurgatzen, claro, gure gorputzek zurgatu egiten dau. Orduen hori eukiterakuen, horrek konpresak eta tanpoiek dekiezan kimikoek be, barrure sartzen dira azken finien. Eta horregaitik pizkat kaltegarrizek badie, bai. Bai, aparte naturarako ez diela. Hori da. Konpresak eta usain ogosu aukiten dabe. A ver, bai, hori. Arriba, mikrofonora igual ez da belatzen. Eta balixo egiten dabe bai, gernu jarioetarako be bai, ez da? Bai. Tena leidi. Bai, badauz horretarako bai. Horretako be badauz. Hori da, perdiaz dorina, hori da. Egal luzea eta egal motxa. Enaz horretan aditu, baina bai, usteot be, bai, badauzera horrekoek, bai. Bai, izten alda. Seguramente bardinek erabili aldi, ez da? Baina badauz... Ja, igual, badauz batzuk dekiena, oza, diela lodiz haueketa. Bai, supermerkauen azkenien piskat marketing egiteko, bai, pinta dutzu, perdidas de orina o para la regla. Pues te compramos un poco más porque es para perdidas de orina y ya está. Porque sí. Horia. Aipatzeko gauzemen mutildana gago zabalik entzute. Mundu barri bat deskubritzen. A ver, eta konpresataz aparte, zer dakizue kopa menstrualai buruz? Ja, bat. Txintxin ezin dela hain, bera. Kopa menstruala, ni adibidez ni bikoteki erailtzen dau, eta da holako kopa txiki bat izango esan moduen, plastiko oskue, vaginan sartzen dana, bai? Vale. Dudako kinua, saber, izen anatomikoek. Eta hori, odol jaritxue dauzenien, barrure sartu, dekin dauna, kopa bat izango esan moduen, bertara jausten da odola, eta gero guztu enbierrizten dala usteot. Bai. Igerten dozuen, hori iztak izlan igerten dozue odola jausten da bilela, edo... Bai, igerten da. Zer igerten da. Berez 12 orduko iraupen aukiten dabe, baina depende pertsoni. Eta bestela zupentze eta oso pare bat orduro kalkuletan dozu eta aldatu alozu. Bai, hori da, komunera zu esenien por sakaso atara, guztu eta barriro sartu. Garbitu. Gero amaieran be egosi edo inbier egiten da, ezta? Bai, esterilizau. Hasieran eta amaieran. Esterilizau, garbitu. Lehenko gunien, esan bierra deko, egun baten heldu nintzen eskatzera, dan egon zan, lapiko baten sartute, ama, zer da, gorko afarizio, tal, da, kopi, karo. Gero entero nintzen irakin inbidala. Jesus, man. Garbitzeko. Zelako gauzak. Bai. Baina, bueno. Aita, que askotan ikusi dauta, ¿qué es eso? Zer da hori? Pues aita, pizkatu. Normala da, kuriosidadi, galdetuen bida, entretako, eta bueno, jakin ez dauenak, gaur jakingo dago horren barri. Bai. Eta bueno, igual pizkat, musika buru bat entzungo ez, bakarrik barriketan egin bierrien. Vale. Musika buru bat... Itxaron, ni dudatxo bat, teme mutilek ikusten duaz pizkat nervioso dauzela. Ez, galdute, nervioso ez, galderatxo bat botako ziet, eta beren... Jakingo gu erantzuten. Ez dakit, beren txulio bai erantzute oskuen. Niri, a ber, non nos pasa beate, zen nahiago zue. Kompresak alagaz edo... Horreko alagari kompresetan baiten. Zen niri nonos, ez daki pasabiatzuen zeuei, baina deko alak edo horrek, bueno, kuleruetan azpizen pegetan dozuz, da niri pasabiaten nonos, eperdizen pegabiaten ziren. Da gero, despegetako drama total. Ai, ama. Ez segura pasa hori, Zulei, mesedes, esan baiet, zeuei bebai nonos pasabiatzuela hori. Ez nire. Esan baiet, eta zuen bizipena kompartidu. Eta zestaban niko parituko zuen. Nik esan biot, nik erabili izen duazen kompresak izen diela sin alas. Osea que hori pasetako... Estoy antikoa da. Cambiar formato. Nik beti txikitatik zen minamen, Bueno, bai. Maitane kompresa gaztaio zaina. Pasan biot, txikitan joten nintzen nien komunera eta ama goten zanan nirekoaz kompresak ipinten, esaten notzen amari, ama, nik begurot ipini, eta ipinten naben. Bai. Eta nik erabiltzen dut asko nalas. Beti, hobeto ebatzen die eta jario asko dekot eta hobeto. Ja, nik ez orduen. Eta nik duda bat, eta erabiltzen bauzu, por ejemplo, tanga kuleru bierrien, ipina duzuz kompresak ez? Bai. Nire kasuen ez. Bueno, batzutan sozer bai. Baina ez, kasu erretan tanpoieko bai. Obeto tanpoi bat ikusten gozu edo. Baina... Hori da. Eskerrik asko kasu ikiarren. Horretuko gu... Mafaldan engerra kantu entzun da gero. Berbetako gogoz gauz, baina musika puru ape entzun da igun.
Voy a pasar la vida entera callándome las cosas, mordiéndome la lengua y teta. Te topaste con la mujer equivocada que se sangra muchas veces más al mes para dar la cara. No me mires, no me mires, no me mires, no me mires, déjalo ya, que no me he puesto el maquillaje, y parezco demasiado vulgar. Mira ahora, mira ahora, mira ahora, mira ahora, puedes mirar, chao. Por más que mires, no verás, no, y un objeto sexual. Burn and kill me not, until they make me stronger. Never sick and take it anymore. The way becomes a longer. Burn and kill me not, until they make me stronger. Never sick and take it anymore. The way becomes a longer. No está claro, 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 no está claro. Sabarabaraba, no está claro, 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 no está claro. Sabarabaraba. Creerte superior y estupifia. Ver mujeres dirigiendo una sorpresa es justicia. El feminismo es igualdad, colega. Huyendo de la cultura del odio que esperas y ya. Vistes como una perra. Tu rol social apesta y Bueno, eta jarraituko gu hilekorako higiene baliabidiegas. Eta oine beste kontzeptu bat mai gaineratuko gu, eta da tanpoia. Badakizue zer dan tanpoia, zelako neurrizek dauzen, zertarako balio daben, nun kokatzen dan. Mikelek esku altze da, a ver? A ver? Aurrera, Mikel. A ver. Neurrizera ez teko tuidarik, ez? Ba, IL, XL. Bai, tanpoie... Arrika handiz espada, esan ingo. Vaginatik sartzen da... Kendu ene. Ene kendu. Tanpoieri. Tanpoi. Ander... Latza benetan, Ander... Zer da? Bai. Zer da? Zertan higiene baliabide bat da, tanpoi funtzio egiten da bena. Ari. Zelan zen da, ziklo menstrualien eskapetan da nodola... Ilekoen. Odol jarisuek, ez? Azkenien konpresa gazmoden esan duzuna, ez? Zurgatu egiten da odol jarisue, eta gero, aldatu mida. Hori da, eta zelako neurrizek dauz, zuen ustez. Talla S, Kopa antxa. Kopa C. XS. Ja, bai. Odolerako? Neuri konta hostia. Odolerako erabiltzen da, Oh, mama. Neuri konta hostia beste zuzetarako gai biltzen izen diela. Nik no zentzuo, bai, hau, aparte esteko negaz loturarik, baina, hau ez dakit egizia izango da, igual, bulo bada, Gelitxa igusture. Ez, no zentzuo, ez gazetako diru asko, eraten eta holan, moskortzeko teknika bat dala, ez dakit, igual abiertu un melón dela, hostia, baina, bueno. Ez dakit, jentik egin dabela, tanpoie alkoholien busti, da gero, vaginatik sartu, da orduen vagina egin dabena da, alkohol hori zuzenin odolera sartu, eta kriston makatza, ez dakit, egizedan, ez? Hori bat, eta beste erabilera bat entzu hondik, marihuana abioi batien mobitzeko, tanpoi bat erabili, zera tanpoi barruen sartu bedarra, eta hori entzu hondik, ez dakit egiztengo da, nahu bebulo eseleke. Ja, seguro baiet. Baina abioien igoteko, tanpoien barruen sartu bedarra, eta... Erabilera anitzak. Hemen neskari galdera. Alkolana, por ejemplo, probau zuen osenos, bakizue bate-mate probau dagoen edo, kuriosidade personala, Ez. Ni lehen haitxetu zunien bate-mate baieskue konbentzidut esan dago, Ez. Nik ez dut probau eta ez dut esabetzen inor probau. Nik ez. Baina hori entzun da, eta hori mitiko institutuen etortzen jatzu zen nien emoten seksualitateko txarlak hori beti komentetan dabe, orduen. Señori. Nik enaben eingo iruditzen jate super absurdue, eta ez dauela inungo necesidad eta super peligrosue, bai, Ez moskortu drogak ez probau, esaten dabe. Hori, bueno. Zelan boto egun pelotie zuen zabaire, oine? Zuen galdera egiten eta. Nahi zuedeko galdera eraten, gule kontroletan, vaginatik sartzen. Janire, mikrofon hori inberba. Tanpoi bat da? Bueno, eta hurrengo berbara pasuko gara, a ber. Ia. Bai. Salvas lips. Zer da salvas lips? A ver, así regalta esku. Salva Dani lagun bat. Nik ez dakit oso ondo, baina oin etorri jate usteot, salva slip dala hasieran eiten do, osea, izurrete gitxe hau egoten dienien, edo, ez, parkatu. Izurrite esan dozu? Oh, mama.
Izurketa. Izurrite. Zurrite da pandemia. A ber, Asier, pista bat emongo txun. Niko intxe txiselarri sedekot eta ondo torriko jaten bat. Salvaslip bat, por si acaso. Ah, por si acaso. A ver, hortik. Bueno, después de este desliz. Osa da, pizkat, dakizuenien etorri behar jatzuela edo, ukiteko horrez, osa, ez da abultau edo, izen alda pizkat, erosu haue? Bai, txikixe da, kompresa tamaño mini alda esan, eta izenak esaten da moduen da, pizkat, para salvar el ez da, azkenien, kuleru eta tangako lo que sea, ez zikintzeko. Eta pizkat hori, bai. Uste osunien datorrela edo amaieran, edo amaieran, dekosunien ja oso gutxi. Edo janirek esan da moduen, perdidas de orina eta holan dekosuzenien, bai erabiltzen da. Eta menopausia gazazten zaren eta holan dekosule irregularra eta gitzi, odol gitzi botetan dozunien, bai, salbaslipa ondo dator. Da, nik izurritien gaixegaz lotut. Izurritien txako bai, ez dakit ikusi nio esan COVID pandemia hasierako argazkiziak, baina nik usinaren andrazar bat salva eslip bategaz hauen, da izurritien txako funtzionar. Ez dakit ikusi txedeko zuen edo. Nik ez? Sudurre kanpuen zeuen edo barruen? Barruen beti. Horrek, antigor putzepe eratu ikin da horrek, ez da? Joder. A ver. Ja, bagabiz amaitzen, Deko azken hitza. Azkenengo hitza. Badakizu zer dien telasko kompresak? Edo zer dakizue honi buruz? Kompresak telaskuek? Besterik? Bai, horrek die, merkadillueten eta saltzen dien telasko. Igual izan aldie kompresak, baina igual produkto kimikuek eta ez erabiltzeko, erabiltzen dizela olako modu naturalien okitzeko edo lako kompresantzeako bat edo? Usta gitxe? Bai. Bai, bizkat nik esako neuke hori dara, helburue, aparte produktu kimikek eta lan saiestie, bai, berez berrera biltzeko kompresa bat izango zan, lavadoran garbitzen dana, edo eskuz, eta azkenin hori ondakinek gutxitzeko, txikitzeko guztiz, eta azkenin kopa moduen izango zan, erabilera askoko baliabidie eta inguru girako ona eta guretzat. Nik personalmente ez dut probau, baina gurot probau. Orduen, berrera bilgarritxe, ez da? Hori da. Ikusteko izan da, zelan Aimarrek celebra dauen, asmatu dauen. Gomets berdea, Aimarrentzako, total. Esto jakin, baina bintxet iruku bota da barrure sartu da, así que... Eta oin eskari galderie, ke letxe, zuretzako aipatu guzen danetatik, zein gomendantuko zeunki edo zera biltzen dozu ezueko, zega sabizie komoduen edo. Da dinosti eguele... Galdera luzetu dugu, baina kantatxo bat entzungo gu, eta kanta honen ondoren erantzuna. Euskeraz oiuka.
dituzte sorginen harima ez da galdu, erretzen dituzte sorginen irrifarra gara gu. Batoz kantu honen ostien, barriro zintxo gara mintxo, da bueno, hemen debate txugokin zabalik. Eta azkenengo gorazteko izin da galderi, ia botatxuko hemen laizia erratiko gizonak emakumezkoeri galderi, bueno, gizonak edo mutilek edo dana, alaku edo, ez dakit zertan bakotza, baina bueno. Aimarren zalantza. Ba, botatzen di galderi, hemengo neskari, da ia aipatu goguzen metoduek edo, haber zein egatzauzen gustoren, zein erabiltzen da bien, zein izabien gomendatuko, da, bueno, ba, aurrean neskak bota izu ezuena. Bueno, hasiko naz ni. Vale. Bueno, nik erabiltzen dutena, berez danak erabiliotaz, azkena izen ezik. Ezagoten moduen, telesko kompresa handino estot erabili, baina deko tintentzino erabiltzeko. Eta nik, bueno, hasiera baten, ez dakit kopak nos ipini dien tipo, nos hasieran erabiltzen kopa, baina oindala gitxi esan nuke, ez da? Oindala pare bat urte holan, hori da. Baina, pues, bajoia tenien, hasieran hasi nintzen erabiltzen kompresak, gero paso nintzen tanpoietara. Eta gero oin gaur egun erabiltzen dut kopa, kompresa bai erabiltzen dut jarri asko dekot. Salvaslipa be nonos igual erabiltzen dut, lehen komentago moduen hasieran o amaieran por si acaso. Eta hori, nik erabiltzen dutena da kopa eta geixen gomendatzen dutena duda barik. Eta telasko kompresa bai, baina ondino ez dut proba orduan ezin dut esan. Baina hori zemozan nire hilekoa. Nik ez dut inoz probau kopa, urot probau, eta hori dekot hori pendiente erostiko eta probetako, baina gehien bat erabiltzen esenak diez, tanpoiek eta kompresak. Esan biotu hainik dekotela neiko jario gitxi, eta egun gitxi irautestezela orduen, sin más, baina hori. Eta salvaslipak, ba hori, uste dotenien bajatuko jatela, eta maierako egunetan lekuan oso gitxi. Nik uste dut bakoitza, zein erabiltzen dugun, segun ze situaziotan edo lan. Bai. Ba, ez dakit gomendio moduen, juergan urten bi basara, hobeto ez ipinitan poiez. Gero ez pasara akordetan zelan heldu zaren etxera, ez zara akordauko bez, kendu osun edo ez. Ja, bai, eta horrengo gunien, ez dakizu beste basartu, medikure joen, pasau da, bi barruen eukiti eta medikure joen, nire jate pasau, baina inguruko bai. Bai, eta be bai, kordela ataratie, baina tanpoia barruen geratie. Bai. Olakoek egon die, eta peligroso. Saiatu dugu estela urgentzitara joen eta bertan. Mutilak zeuek zarengo zuinua. Olako situazio baten. Nik esan Sopitaz eskatu. Nik esan duzunagaz lotut, bai, pasoiate olako oso zer, baina kopiaz. Bikotiaz, harreman sexualago kiteako momentuen, honda antak, hemen zo zer dau. Da kopie. Da, hoxe, pasaiat. Así que tampoiek ez bagarri, kopie be akordau, atakate. Sorpresa, kinder, sorpresa. Hori badauz kopak horretarako preparute, Badauz. Bai. Zelan, preparute, abisa hori dutxue? Ez, dauela lekue bisentzako. Bai, komantzako, bai. Zure, sakiantzako. Pizka xokien liuraturik danuk uste dut, Aimarren anekdotagaz. Egize da. Ez da, gero kopagaz lotute bai, adibidez ni lagun bateri pasakon, kopie sabelaukin bere vaginan tamainako edo, hori be, ez dakit, esten kontuz ibili bidala, zehantza gero bentosa efektu edo oina aldau, eta denpora luzien olako kopak erabilezkero, zuetaiako edo estizenak, gero antza uteruen behar azuk egon aldizela esan dozten. Antza, dauen presinuegaz, igual uteroko ez du esozer movidu, ez dut ulertzen oso ondo, baina hori komenta uste. Kontuz ibili bidaz, igual ez da izango osasunerako nabe hori. Hori da, osasune beti mantendu bida, ondo, importante. Esan biogor, Aimarrek doble erungo dauela, ez esan da, gomez bat, bi erungo dauzela. Bi gomez? Baina pizkat gehiago da, kiela emoten da. Ja, emoten da bai. Ja. Eta nik guro gehitu goza, hasik eran ziklo menstruala esan dugu, ez? Hasi jindala, maitu jindala. Baina berez, helburue da obuluz atlatzi, ez? Bai. Hori naturan eskaino nemon, edo? Bai. Edo amesetan indo. Mesedez, arbitro, el bar, está aquí fuera de juegon,
Fuera de juego. Bai, bastante. Ez, baina hori da, ez? Ilebako ziren ovulo bat urtezen diferentia. Claro, hori da. Gorputzek, naturalki, ovulo salatzen dago, ez? Ovulo sarra bota. Bai, bat botaten, hori da. Eta ileko ez botaten osune. Barrera sortzen dago. Claro, ilekua eskenien da, uteruek preparetan daben, como ovulo hori ernaltzeko protekzio bat, ez? Da, inguruen deko, hori, elikagaize, ez? Usteot hori da, nik hori kesin da biologia. Bai, eraetzaren ez ordun geratzen, hori urten egiten da. Ovulu horrek, ez dauen ese, bueno, ez da nese ernaltzen, jauziten da dana. Falopio entropa gaskatu iten dabe, da ordo jebera. Hori da. Falopioa gaskatu. Eta utero horretan dauen. Eta utero horretan dauen hori elikagaize, bai, dana odola. Odola beste sustantzia batzu, ez dakite zintzien. Baina dana, juena iten da, jauziten da, eta hori da hilekue. Bueno, hori. Rifalopio, Opa. Falopio, askeak, gora. Da, bueno, lehen oin konturatu naz, hasieran gauza bat txarto esan dugu, da, esto eskuzu zuen du. Ziklo menstruala esan dugu dala ziklikue betirako, baina betirako besta, ez da? Amaitu egiten da... Bai, karo. Hori egize da, bai. Ai. Amaitu egiten da, bakigu menopausia. Joder, irugarren gometxan bile. Triple egin dugu gaur. Hori da, jekue ez da betirako, dakigun moduen, menopausia heltzen da, ez nazorretan aditu, Fuera de juego berriro, fuera de juego. Baina emakume bakoitzari adin desberdinetan heltzen jako. Bai, hileko moduen. Hori da. Eta bakarri dakigu hori. Gazti egara, ederlorekoak. Niño, ez da heldu, ez da pasaula, izia erratiek menopausizi, Ez, nien ez. Nik uste dut hemen txiko dugu, ez da. Bai. A ver, itxeriek, zelan, salba guztrastu apur bat, maneja gara. Bai, ni bastante ondo. Bai. Zo zerbeik ezio, Hori da. Eta bueno, agurtuengo gara. Alfredo, Alejandro Fernandezen Matalas kantuegaz. Eskerrik asko entzule. Deurrengo baten, hemen etorriko gara zintzo egitez, mintzo. Zartien. No hay golpe más mortal para los hombres que el llanto y el desprecio de esos seres. Amigo, voy a darte un buen consejo. Si quieres disfrutar de sus placeres, consigue una pistola si es que quieres, o cómprate una daga si prefieres, y vuélvete asesino de mujeres. Mátalas con una sobredosis de ternura, asfixialas con besos y dulzura, contágialas de todas tus locuras. Mátalas con flores, con canciones, no les falles, que no hay una mujer en este mundo que pueda resistirse a los detalles. Despiértalas con una serenata, sin ser un día especial, llévale flores. No importa si es la peor de las ingratas, que tú no eres un santo sin errores. Amigo, voy a darte un buen consejo. Si quieres disfrutar de sus placeres, consigue una pistola si es que quieres, o cómprate una daga si prefieres, y vuélvete asesino de mujeres. Mátalas con una sobredosis de ternura, asfixialas con besos y dulzura, contágialas de todas tus locuras. Mátalas con flores, con canciones, no les falles, que no hay una mujer en este mundo que pueda resistirse a los detalles.